Ostiral astronomikontan hitz egingo dugu konstelazioei buruz. Konstelazioen barruan aintzineko konstelazioei buruz, Mesopotamiakoak. Ondoren egingo dugu beti bezala planetak eta ilargiari buruz hitz egingo dugu eta hilabete hontan Perseidak ere izendatuko ditugu. Perseidak dira izarri eskor batzuk, Perseo konstelaziotik ateratzen direla ematen dutenak eta ez dira ondo ikusiko ilargi betea dagolako hilabete honetan. Bestalde batetik, gai interesgarrien artean daukagu irrati teleskopioa. Irrati teleskopioa funtzionatzen du uhinen bitartez, orduan da zerua ikusteko beste era bat, esplikatuko dugu nola dan funtzionamentu hau. Eta ondoren berriz errepasatuko dugu Rosetta sonda, 67 P kometaren gainean jarriko dena. Honez gain, gai polita bezala, badaukagu orain dela 45 urte gizona ilargira iritsi zeneko errepaso bat egingo dugu, argazki batzuk jarriko ditugu eta bidaia ua nola izan zen esplikatuko dugu. Eta bukatzeko eta galderen aurretik hitz egingo dugu baita ere astro argazkilaritzari buruz. Eta horren inguruan ikusiko ditugu Aranzadiko kideek atera dituzten argazki ezberdinak. Guzti hau datorren ostiralean, arratsaldeko 7 herrietan, zorroga gainean, eta bueno, danoi itxaroten zaituztegu.